Arratsaldeon, txorien eta rock, ongi etorriak, Beitu, izen berria jarri behar dugu txorien. Zer, zein? Bolen mundura. Zer? Bolak? Bolen? Bolak, a ber. Bolen mundua? Bai, nik aurrere bolak ingo ditu dela, Patri. Joe! Bai, bakizu txorienen zenbat eta zenbat bola egin izan ditugu, arraianak, aragianak, barazkianak, animali ezberdinenak. Postrietan bai bolak ditugu. Hori da, gaur hartatxiki bolak ingo ditugu, barazkiekin, eta horrelako saltza errez batekin. Hau falta esan gure bilduman, eh? Horregatik, eta egia da hartatxikia, hasieran txorienen desente erabili genuen, baina urte batzu, eraman ditugu ez, erabili gabe gogoan eukan ekartzeko berriro, eta hemen dugu, hartatxikia egosiko du, barazki batzuekin naziko dugu, eta betikoa bolatxo batzuekin goitu, eta saltza batekin, goxo, zerbitzatu. Hau, lehen eskaintza, bigarrena, biteliren esku. Nik bola kontukin nator, izokin kontuekin nator, eta ingot izokina taini saltxe batekin. Horretarako ekarri ditut espezia berezi batzuk, zatarra. Bai, zatarrak dira? Ez, zatarra, espezia, espezian izena. Sumaka, tainia, da ekarri ditutolan, ekialde hurbileko osagai berezi batzuk, beraz, horrekin ingo ditugu. Eta izokin horri ezin zaio bola forma itxura eman. A ber, gure bozu? Lehenengo zurie. Nire abintzat horrela joango da. Hartatxikia uretan erosaldatan 20 minutuz egosi. Ogi mamia beratzen jarri. Barazki ezberdinak salteatu, ogi mamiarekin eta oreganoarekin nasi, bolak egin, irinetik pasa eta frigitu. Gainerako barazkiak txikitu, erregosi eta honekin saltza bat egingo du. Gure hartatxiki bolak saltzan sartu, irakinaldi bat eman eta zerbitzatu. Orduan, hau da, hartatxikia, hementxe, egosteko modua hau beti izaten duguna. Arrozan ideia bat egiteko, hemen ez duzue berez izango zen bikoitza botatzea, baina nik egosita behar dut. Orduan, da ur pila bat ero, salda pila bat bota, eta hori bai, 20 minutuz egosi, denbora hartu. Bestela, bikoitza botatzen baduzu, ikusiko zu, arroza bezala, txupatu ingo dutena, eta lehorra geratuko da, eta normalen 20 minutu izaten da, tapa jarri, eta hori gorde ingo dugu, gero gainerako barazkiekin nahazteko. Orduan, hau, hemen jarriko dugu, lapiko bat. Emoten dau, denbore, 20 minutu, pentsatzen hauen gutxi hau izango zara. Azken, batean batek igual ikusiko dau, da esaten dau. Horrek uskusa emoten dau. Ez, hartatxikia da, eta itxura gehiago doka hartuan. Bai, baina txikiagoa, eta hortik bere izena, hartatxikia. Baina lehen esan nolan bere izena? Lehen esan nolan bere izena. Oin hartatxiki edo hartotxiki bezala ezagutzen duguna lehen, hartua zan. Ze hemen ondo ematen zan, azkenean Euskal Herrixan edo Penintxula Iberiarran iparraldian ezetasunan zauen, eta garixandako hori etzan ona, beraz, garixa etzan ondo ematen, eta 16. mendian etorri zinien Ameriketatik, hartua eta beste hainbeste osagai, konturatu ziren hartatxikiakin alderatuta, askoz be emankorraua zala, eta horko irinakin bebai, inzaikela, ogi desberdinak, taluak, eta holako errezeta tradizionala. Eiten zabien zan ogi bat zegoen, hartatxikiare egiten zutela. Borona. Gaur egun borona, inok ez du ezagutzen hartatxikiarekin, baizik eta hartuarekin egiten da. Borona, eta horri deitzen diogu. Bai, pasazan, hamarkada pare bat, eta guzti aldatu zen. Lehen hartatxikiak egiten zan dana, ontxe, hartuakin. Berez, oinarrizko holan errezetak pila bat aldatu ziren. Eta ez bakarrik hartatxikianak, hartuak hartatxiki hartu zauen, horrekin taluak, morokia da holako pila bat itzen ziren, baina, lehen babak erabiltzen genitxun, gero babarrunak, patata ordura arte erabiltzen esanaz, ordura arte arbixak eta kastainak eta erabiltzen ziren, patatagatik ordezkatu ziren, eta beste hainbeste osagai etorri zienak, gaur egun, kontsidatze ditugunak oinarri Euskal Herriko sukaldaritzan, baina, oinarrikuak besta garai baten etzienak. Ze aldaketak, herrialde bateko gastronomian, bolako, uste dugu egun batetik bestera izan zela, baina honetako urteak eta urtea pasa behar izan ziren, mendeak baita, askotan aipatu izan duguna, hemen hasieran tomatea eta olakoak ziren jaten, da patata gutxiago, eta gero sartu ziren, eta, hartatxikiari hartuak kendu inzion, da nik uste dut esango zutela, kolore antzekoa dauka, horixa da, txikitsua hua, da hartatxikia. Hartua eta harto txikia, hortik... Guk hartatxikiarekin hemen hainbat eta hainbat errezeta inditugu. Inditugu ensaladak, inditugu paellak, inditugu postre moduan ere erabili izan dugu.
ongo dira, hor zarean seguruen izartzen bazarete, eta hartatxikia txoriene jarrita, hainbat eta hainbat errezeta agertuko dira, eta azkenean, glutenik eta ez daukanez, interesgarri izan daiteke baita, glutenik ero geliakoa diran jende horrendako, ez? Eta interesgarri xa, edo bitxia historixia bebai da, ze gaur egun, hartatxikia kontsumitzen dogunok edo etxean daukogunok, jende asko esaten da, hori da gaur egungo moda berri bat, ez? Eta ez dakigu, bailerdendetan saltzen danez, baina ez dakigu Euskal Herriko historiakin oso lotuta dauela. Oso. Bueno, hemen, hau izango dauen kipula, jarriko kipula bat, azenario bat. Gero, kuia, nahi txuzuen barazkiak, Eta barren gorri batzuk, eta hauek izango dira txiki inda, eta gero, hemen daukagun hartatxikiarekin nasi eta jungo, daiko ditugu dena batera nasi, eta honekin ingo ditugu bola batzuk. Ogimamiere eramango du, azkenean, haraki bola batzuk ero eramaten duten, ez? Oregano pixka botako dira, baina botaldi zuek perresila, baratxuria, zuek ikusten duzuena. Orduan, hemen, barazki ezberdinak, zubizean salteatuko ditut, ez ditu nahi ondo erregozita, gero nabaritzea, koskaiten dionen bolatxo hauei barazkiak hor daudela, eta gero hemen saltza jarriko dute, da saltza, kipula, azenarioa, porrua, baratxuriak, holaxe. Eta, esan dugun bezala, hamarkada pare baten aldatu zen, hartatxikia kontsumitzetik, hartoa kontsumitzera, eta gero gaur egun, nik galderia botatzen dut zuen, zuek etxien zein izan da hartua jandu zuen azkenengo aldixa. Ze, holan, zuri galdetzen badotzut, ez dakit izango zen, errazta mexikarren baten, holako taloak edo natxoak edo holakon baten. Ez. Igual txorienen morokila ingauenien. Ez, baina etxian, esan izun, etxian morokila sartzen nahi naizela, eta lehenko astean morokila janaben. Etxian, egiten dudanean gaina, bi hiru egun jaten du. Osa, umiei gozaltzeko eta emotot duzu? Umiei beha emotot ziet, horan, pixkat, azukre gehiagokin, eta gustura jaten dute, hor bakizu azkenean betiko trukua, azukrearekin dena barrura sartzen da, eta jaten dute, Etxian, hasi dira, pixkanaka olako zaporeak eta berreskuratzen, baina egia da jentea bestela zangote asko, sanblasetatik, ero ez dakit zeferietatik. Hori, talua jantzabinen azkenengo alditik, edo, ontsa egisa da, okindegi batzutan saltza itxustela hartuakin einjako ogixak, garixakin nazten die, azkenean, altxada itezen, eta? Baina nik uzot horretan jaten diela, zenik esaten botzut, no? Ez da, morokia, harto sopa taloesnia edo olako errezeta tradizionala bat jandozun azkenengo aldixa, jendeak esango zaren, olako ferixan baten. Alez gozaltzen du borona, Alez baki, egiten duena fin moztu, eta ero esne beroarekin eta hartzen da, eta ni badakit, badaukala ohitura alezek jateko. Eta bitxia da, hemen txorienen, aipatu izan dugu behin baino gehixautan, nola lehen zan oinarrizko gastronomia eta gaur egun luxua dan, ez? Gaur egun talo batek, kostatatzu lau bost euro, hartuakin einjako gixabe bai, aputxoak garesti xaua da, azkenean, bauka puntu artisau hori. Baina, Aita Larramendik, 17. mendian, ogi honei, hau idazten zaben. Honen inguruan? Bai. Bota. Hartua, jende txiro eta langileen ohiko ogia da. Jaten zabien mendiko gizonek, ikasgilek, egurgilek eta beste hainbeste langilek. Hartua nahi da bie, ze azkenean osagai mardulaua da eta indartsuaua da. Orduan, zu oso langilea bazinen eta energia bia bazinun, onaua esan hartua garixa baino. Garixa esan zoze finaua. Eta ontxe, igual esango zinun, ez dakit kontrakua, baina, gario gila da, betikua ezagutzen dozuna egunerokua, eta zehoze berezisa nahi badozu, igual erosiko zinun, hartuana. Hor daukat, egunean nahian liburutegian, saltzeatzen Kastilloren liburu bat aurkitu nuen, eta zatitzen zen, antzinako euskal menuak. Galderak itez izkioten, jendea, hoi izan zen, 80 idatzi zuen liburua, garai hartan, 80 urte zeuskaten da holan gizon emakumei. Taloa ia denek egunero jaten zuten. Ia denek egunero, Taloa ia denek egunero. Gero, babarrunak erolan goiarako zerbait ere, egun baten bai, eta beste baten ere bai. Eta hoxe, noizian behin, hori asteburuetan hori askoen bat, arrautzarekin zerbait ina, gaztainak asko aipatzen dituzte, ekarri behar du liburu, Eta, baina taloa egunero agertzen zen, eta jartzen dutena. Taloak, emakume bat esaten zuen bai, eta taloak eskerrak lodiak egiten ditu dela
nire seme-alabak betetzeko, bestela 20 jango lituzkete egunero, eta egin behar ditut loditxoak gutxiago jateko, bestela egun guztia pasatuko nintzen, taloak egiten. Eta horrelako, komentarioak eta agertzen dira, ez? Bai, eta bauka gainera lana talo bat itxiak. Nik ontxe Bilbon ezagutzen dut badau leku bat Aldezarrean, nun taluak itxe dituzten egunero. Edo, asteburutan behintzat, eguneko egun, ostegunetik domekara. Eta arduak itxe dituzten holan taberna txikitxo bat, eta gero taluak pintxo moduan, betegarri desberdinekin. Itxe dituzte, bizkaitxar saltzakin, bakaioakin, da holan gure errezta tradizionalekin. Egia da, leku originala dela. Baina, ez da leku bat lasaigarria dana. Ze ba? Zezoiz lekura, ardo pare bat altzen barran, tantze, eltzutean zarata, zeitxe dituzte taluak, eskuz, era tradizionalean. Zerik beba ikusi dut, jatetxen baten, ez dut esango nun, baina hori bat, taluak jartzen zauen menu baten, gero lako talo mexikarrak edo izan, horre plantxati pasa eta horrek zerbitzatu. Azkenean, hartu irina ura eta gatza die, baina horregia da, guk hemen erabili izan du, nola da, burnisko molde hori zapaltzekoa, eta horrekin, izan daiteke hemengo betiko taloa, gure hemengo bertako hartu irinakin indakoa, eta gero molde hori erabiltzen duzu, horrekin ondo zapaltzen duzu, eta nik ez dut uste hor, nola jentea kejatuko, ja, baina ez daukate eskuen esentzia ez dutena. Ez. Eta zure negozioaren hobe beharrez, hori, eskerrik asko, Itali. Zetxikotzut? Bitu, utzi oso, holan, 2 minutu, eta ero itzaldu ingo du, eta bere lurrunarekin bakarrik ingoa. Ni hemen noa, barazki ezberdina sartzen, ikusi zu ekipula, barrengorriak egin ez ditu sartuko, kuia sartuko diotoin, eta listo, hauek, zubizian oin, 3 buelta eman, eta saltzako barazkiak mosten honez. Oso ondo. Zuri, ez dakit suertatu jatzun, edo zure etxean ogixa asko jaten dan, baina normalian, ogixa, holan, astuta usten baduzu, bakizu lizuna ataratzen jatu, hola? Bai, nik, egin nabaritunen hori? Juteko lasterketa batera holan egun batzuk egin behar genituela, uste nuen, pentsatu nuen, hau, utzean enbasatuko dut eta ez da izer. Alata behataraten da. Ez, exageratu askoz gehiago. Bai? Bai, baina ezetasuna zeukan barruan. Eta horregatik izan zen. Eta kontua da, kanpuan usten bat dut, ez dala ezetasuna. Oin, eramaten dut horrela eta egunak, eta ezerrez, eta utzean ontziratu nuen, eta zuk zautzen duzu Roquefort berzioa hogian? Nik armatu nuen, eta badezpa, enuen dastatuko. Etzen on dastatu? Bai, niko arraroa naiz ni hortan, Biteli, parkatu. Ontxe esango zut, ikerketa bat agertu dela, esaten dauen, lizun hori ataratzen dela, normalian penicillinum edo neurospora kasa espeziak izaten die, eta ez dira kaltegarrixak. Gizak izan dako? Neurri baten, ero berdin da hartu. Arek itxura oso honet zeukan, Ni lan ogia zabaldu eta esazien, apaziko zemu zaude. Bueno, gazta, Roquefort gazta probesan lehenak bebai, esango zauen. Gozea hundia zeukan arek. Nik eneukan horren besterako gozerik, aieta batzuk neuzen aldamenia, eta zanuen bat. Batzuk egiten daue, ez bakarrik gogixan, baizik eta beste osagai batzutan bebai, lizuna kendu, igual tomate saltza bat da, koiara batekin, edo ogixa bada da, punta baten badaukatzu, kendu da bestia jan. Eta horrek ez dago esan nahi, ogixa guztiz kaltetuta ez dauen, zen naiz eta bakarrik lizuna punta baten auki, horrek esan nahi dau, ziurazki ogidana kontaminatuta egongo dala, baina bakarrik punta baten agertu dala lizun horren itxura bereizgarri hori. Aukeran orduan, hobeto ez jatea. Ez jatia? Baina ez jatia ez zer, nahi dut esan, naiz eta peste aldea, nahi dut esan. Ez jatia ez. Alde ondan egoten bada lizuna, baina hemen ez, hau janalko nuke eta hau ez. Gomendatzen daue, ez jatia ez zebez. Ez jatia ez zebez. Alata be, kaltegarri xabe, ez tala izango. Igual tripako mina purtxo bat aguiko zula. Baina, bueno. Hortik aurrera, ez tala SB pasako. Vale, baina, bueno, nire etxean hori ez tala gertatzen, ze normalian hau isa jan iten da. Baina, ez esan froga bat inaldu, utzi aldu, hau 3-4 egun hor kanpoan, eta gero hartu, eta, a ber, bitu, ostiralerako, a ber nola dago, eta gero astelenean. Ez dagoela iraungo bez.
Ze hemen kaiuak eta ibiltzen die. Hor kanpoan uste ditxugunean gauzak, etortzen die Donostiko kaiuak eta... Eta ezin da ezer geratu. Gauza bat, saltza egin behar dugu, saltza egiteko, bi aukera dauzkazu. Bueno, bi ez, hiru. Bueno, ez bi. Xerra finetan moztu, eta bota, eta gero, birrindu ingo dugunez, ez gara erotu behar hau, ez dakit txiki mozten, saltza hori, gero, ez paduzu birrindu behar, eta nahi duzu hor satitxoak eta ikustea, era tradizionalean ezaten dana, orduan txikitu. Eta txikitzen baduzu ere, azkarra hau ingo zaigu. Guk esan dako, hau hor utziko du lasai egiten, orduan ingo duguna xerratan ekipula, gero, azenario ere xerratan, azenarioa xerratan iteko beti komendagarria da, erditi moztea eta ez mugitzea, bestela honek dantza egiten du, eta dantza egiten badu atzamarra moztu aldugu, orduan, ilargi erditan esaten dana moztuko dugu, eta hemen jarriko ditugu, hori, porruarekin, baratxuriarekin, eta kipularekin batera erregosten azenarioa. Beraz, isa aukiko itxu, bueno, saltzak eta bolen osagai berdina, isa berdina dira, ez? Berdina porrua gehituko diogu. Bestela, gero, eta honek barren gorria dauzka, betegarriak. Eta kuia. Ez berdina, bai. Batzu bai. Bueno, horti joango da gauzia. Horti, hemen nahi izan ezkero, seitan pixka sartu aldiogu, proteina sartzeko, ero... Nik aste honetako tofua haukat. Bai. Bai. Hau, barazki jalen dako ere, gaur ingo dugun azkenean, hemen ez dut erabiliko... Bueno, esnea erabiliko dut, gero gia bustiko dola hor, baina esne hori, holako edari vegetal bat erabiltzen badugu, hau, barazki jalen dako ondo joan aldan, errezeta bat izan alda, Aproposa, eta gu jarraitzuko hoi xai buruz berbaitzen. Bota. Gaur hoi kontuekin gatozalako. Eta, bueno, ingotzu berba, ziurazki entzun dozula kristalesko ogia. Pintxuetan eta holako gurdaia espikuak iten eta tomatiakin eta zerbitzatzen dana, hori 2004an sortu zen Bartzelonan Jordi Nomen okinan esker, eta bueno, berak entzuten zen bezeruak keskatuta zauzela, ze esaten zabien ogi mamiak asko potoltzen zauela. Eta... Lizentziaren kontua kontuan, hori guztiz gezurra dela. Ez du gizentze. Ez, hori mito bada. Baina berak esaten zauen, behitu, nik naiz eta nire bezeruei hori azaldu, ez tozte kasuri peiten. Orduan, asmatuko gauza bat, eurentzako. Eta orduan, bueno, kristalesko ogia nik uste dut ezagutuko zuela, da olako itxuran txapata bada, baina zabaltzen dozunean zuluak dauzka askoze handixauak, dauka ezetasun maila oso handixa, 180 gora, normalen izaten dana, eta hori geratzen da gero oso deshidratatua, oso kurruskari. Bai, azala gainekoa oso kurruskari eta ero zulo handiak barruan, zulo handixak, hori da. Zulo handixak eta hori da bere izgarria, eta da, hain kurruskaria eta hain fina, kristala emoten dauela. Da hortik datorkio izena kristalezkoa. Baina badau bat, ondik ezetasun gehiago daukana, eta diamantezko ogia. Gau, kristalezkoa, herri xumeak ezagutzen dauena, eta gero jatetxietan eta batzutan egoten dana, ja berezixana da, diamantezkoa. Eta bestiak bazaukan 180ko ezetasuna, bestera, ia 100koa, ia ura da. Bai, dauka ezetasun maila oso handixa eta hori bai dela oso fina. Orduan, ikertuko dugu txorinera aldogun ekarri. Bestela? Bai, baina horrek tipikoa dira oso pintxuetan dago. Bai, pintxuetan edo adibidez, eiken baduzu sopa bat edo barazki krema bat, gainean jartzeko lan, zakite, finolan jarteko. Bueno, aukera desberdinak. Beste hogi bat gehiago, balda, venga, erotuko gara beste hogi. Vale, Patrik, ni behar dut denbora hemen, antatxikia inda daukat, tapa jarri dut eta bere lurrunakin itzaldu lehen. Bere lurrunakin ingo da, barazki hauei ja itzaldu inditut, oin gatza eta piperbeltza botako dugu, utziko ditu pixkate epeltzen, eta ero hartatxikia ere, botako du gopor batera, eta hau epela dagoenean, ero hotza, hemen guk gorka gereño izan gendun, sukaldari makrobiotikoa, eta berak omendio emate zuen hauek ero ondo zeralea, ondo apurtu behar dala, eta ondo apurtzeko hau behar dugu epela ero hotza, eta barazki hauek ere, epelak ero hotzak. Baraz, mengo saltzakoa erregozita izango dugu, eta izango da, naste-nastea. Oin falta zait, ogi mamitan sartzea, ogi mami hauek esnetan. Baina, ointxe gatoz, hau,
tititau bingo du. Bueno, gure saltzako barazkiak ondo erregozita. Hemen, loditzeko saltza, kuiaraka bat, irimotako dugu. Ondo nazi. Eta honi, ardo txuria. Zona. Patxarra, beltza nahi baduzu, zuena edo zuena. Gero, hau lurrotzen danean salda botako diogu. Eta bestalde hemen daukat, hartatxikia egozita daukadala, dagoeneko epela, gure barazkiak, baita, ogi mamia, eta oinengo ditu dana, hiru hauek, nazi, gehi oreganoa, presila, zuek gustoko duzuen edozer bota, Eta gatz eta puntua garri, bolakein eta frigitzagun. Eta bolak irinetik pasako itxuzu. Irinetik bakarri pasako itxu. Oso, no? Bai. Ba, hogeekin lehen esadotzut badazela mito batzuk, ez? Bai. Jendeak pentsatzen da dela, hogei mamiak geixau potoltzen dagoela, kanpokuak baino. Bai. Eta hori, gezurra da. Osa, ezkenian gainera, mamixak dauka ezetasun puntu geixau, hau da, ura gehiago mantentzen da, eta askoz beha harinagoa da, oskola baino. Vale. Gero, beste mito bat gainera esaten dago bai, integralak gutxi hau botoltzen dauela txurixak baino. Edo jendiak hori hauka buruan, baina azkenean kaloria kontutan berdina die, baina gauza bakarra da, integralak zuntz gehiago daukala eta digestiboa dela. Komunera gehiagotan jungo. Hori, baina ez da osasuntxua dalako edo, da bakarrik zuntza gehiago daukala. Baina berez ogisa, bardinara. Gero, esaten dabe bai, ogi asko jaten dugula. Nok esaten da asko. Euskal Herrian esaten da, ez dakit, kanpoko herrialdiekin eta konparata ikusten da ogisa hemen. Bueno, bintzat, otordudanetan ogisa beti egoten da, ez? Bai. Edo, ia beti edo gozaltzeko, edo. Eta ez da hola izaten. Ze, berez, esaten daue, 250 gramo edo jaen bidiela eguneko, hori da gomendatzen dana, eta Euskal Herrian honi mantentzen da. Euskal Herrian urte baten pertsonako media die 34,7 kilo. Hau da, norbaitek ez du jaten, zenik 250 gramo baino gehiago jaten ditut egun. Igual bai, hori izaten da media. Haiz, nik badaukat kuadrian bikote bat, eta eurak ez da barra bat jaten da bela bixon artean, eta batzutan beste barra txikitxo bat erosten da bela. Ogi barra oso bat? Barra oso bat, bin artean, eta batzutan, igual gimnasio isora joan, eta igual batek itxin badau ogitartekoa, hori erosten da bela, horako boio txikitxo bat, gehiago. Nik hainbeste ez jaten, orduan, bion arteko media izango da. Orduan, eguneko 250 gramo jaten die pertsonako, eta Euskal Herrian hori mantentzen da hori izango zen, barra bat lau pertsonako, barra bat familia batentzako, edo pertsonako, bakarri bizi bazara, barra batek 3 egun irauten dotzula. Gutxi gora bera. Kalkulo hori dute gutxi gora. Bai. Orduan, hor dago, ez dakit asko edo gutxi pentsutan gatzun. Kontua konparaketa beste herrialde batzuekin nola izango zen, ez? Egia da, beste herrialde gozaltzeko denen jaten dute, baina Europan gozaltzeko... Gozaltzeko bai, Europan. Batek igual fruta, jogurrak edo, ez dakit. Baina guztien bat alde, hori da, baina hortik, june izan garenean gu bidaiatzen da, Belgikan, Alemanian dan, Baskarik eta Fariakin eskatu inbar zenuen, zeukaten, Baina ez bazenuen eskatzen... Baina nik ogi barik ez dakit jaten. Eskuak zikintza itxut, esaten du baina eske honek, saltza honek eskatzen dago ogia. Eta bultzaiteko behar da. Hori da. Baina adibidez, Asian bakigu oinarrizko elikagaia arroza dela. Orduan, guk ogisa erabiltzen dugun bezala, eurak han, arroza. Edo, Perun, kinua. Bueno, lagunok, hemen garrantzitsua, esaten duen, hau berdin da, hartatxikiarekin iten bazue, harto beltzarekin, arrozarekin, kinoarekin, komenia zereala apurtzea pixkat, eta hau, ondo etortzen da, besperan, egin badugu, olako, hartatxiki paia bat, hartu, eta hurrengo gunean, txikitu holan, ogi mami pixkat eta gehitu, xamurra usteko, ondo birrindu, eskuekin, ra, eta oin, jungo garena da, eskua garbitu, irinetik pasatu eta frigitzen. Eta hemen saltza egiten daukagu. Ingo duguna saltza horrek 15-20 minutu ingo du irakiten, gero birrindu ingo dugu, eta hemen oin lortuko ditugun bolekin batera zerbitzatuko dugu. Eta garrantzitsua itxe ditugunean olako haragi bolak esamen ditu, baina bolak naiz eta jatorri vegetalekoak izan,
kontua da birrintzia eskuekin edo robotakin birrintzen badugu, golpetxo bat edo bi emon. Robotakin gehiei birrinduko. Bai, ze bestela, bihurtzen daia pure antzerakoa, da gero hori hauan bebai ez da atsegina. Zuk azkenien nahi dozuna testuria bebai aukitzia, ez dakit, mutxikatzeko, da, bueno, testuria izateko. Eta nik haragi bolak egiten duanean nasketa, beti gordinean probatu egiten dut katz puntua eta nola daukaten. Horrekin batzuei erreparo pixkat ematen dira. Nik esan ez kostatzen. Hau, danako zinauta dago. Hemen berdi zaigu. Ikusi du, piperbeltza pixka behar duela, eta gatza ere, botako dugu. Ondo naziko du, eta bolak egiten jugunez, defrigitzen. Da, irina erabili dozulako, baina bestela bebai, honek gluten free euneko izango zien. Ogi birrinduti pasal, nahi esan, irina arrautza eta ogi birrinduti pasal, eta lako kroketantzeko azugina. Ez, baina glutenik ez izateko, aldozu beste irin bat erabili, aldozu txitsirioana erabili aldibidez, edo beste irinen bat. Haiz, ontxe, Nafarroan, badau, enpresa bat 2008-tik, bread free deitzen dana, eta unibertsitateko bi lagunek asmatu zabien da tuteran ekoizten da, eta adi olako irin batzuk gluten gabekoak. Ze honezien Daniel Gómez Bravo eta Miguel Cervera, kontua da bigazte honek unibertsitatean zauzela, bere 3. lagun batei diagnostikatu zotziela zeliakia. Eta orduan konturatu ziren, produktuak gluten gabe zienak, zapore txarra zaukiela. Ze normalien eitzen die, dilista irinakin, olako almidoiekin, eta orduan konturatu ziren, horrek gaietak, pizza noreak eta horrek ezaukela inongo zaporerik. Orduan honek bioteknologiak esker lortu dabie irin normala hartzia eta eraldatzia irin normalak edo gari irinak daukan glutena. Eta horrek zeliakoei txarto ez eikia. Eta orduan kristoneko arrakasta auki daue eta euren irinekin, euren irinak alditzuzu erabili hau iteko adibidez. Ni olakoetan egia da, eraldatutako gauza niko kontrakoa naiz, behitu, oin, tomatea, tomatea gaur egun hain aldatua dago, kontuz, oso hain aldatua dago, ez daukala zekuseirik, garai batean bere genetika aldatu inzan tomateana handiagoak lortzeko. Baina horrekin zaporearek oso zaporeak kendu inzioten. Oin lortu dute hori eraldatzea, eta handiak eta gozoak lortzen ari dira. Baina transgeniko da. Orduan nik olako gauzak zen nahi duzu izatea. Hainbeste gauza dauz transgeniko. Ja, beha, borratik. Nik aukeran gauzak aldan naturalenak eta, glutenik ezin modu jan, pasepena. Ez? Nahi dut esan, olako beste moldatuko dago gauza beti bizkat beldurra ematen diate. Baina, ongi torrea izatea eta beste produktu daukaguna. Guri, utzi, horrek, 20 minutu irakin dezan, birrinduko dugu, bolatxo hauek atarako ditugu gero. Olako, sukaldeko paper gainera, eta erosaltzarekin batera, zerbitzatu eta listo. Izan dugu saltza hor pil-pil, birrindu dugu, iragazi gabe, jarri dut, eta, gure bolatxoak jungara frigitzen, gero papel gainera ateratzen beti. Lau, razioa. Zona, nik uste baiet. Niko ez. Baina honek lagungarrixa ez da ubier, ze harto txikia bauka. Bai, eta barazkiak ere euskagu, hemen botal dizkegu hilar batzuk, ero lan hartu lata bat momentu batian, aldamenian jarri, ero barren horri batzuk salteatuta, baina horret denak barruan daude, eta hemen dauzkazue gure hartatxiki bolak barazkiekin. Itali, labanik ez du behar honek. Hone biguntxuak egoten dira. Bero bezain goxo. Bai, zure bolen errezetategian sartu aldau. Bai, oso nabenetan, Bai. Sardexka igual, ez dakitenik gomendatuko nauen, baina errezetia bai. Eta nik ontxe? Izokina. Bolan, ero ez, baina izokina. Hori da. Azkenean pentsaut bolak ez eitxia, eta holan izokin xerrak zuzenien jartzia, eta ingot saltza berezi batekin, eta hau da, esadotzut lehen programa hasieran, eraberiko gauela, espeziolan berezi batzuk, eta inia, zia zerbak, limoia, berakatza, simple-simplea, errezeta, holaxe. Lehengo espeziak nahaziko ditugu, eta izokina horregin ondu.
Labeko zartagin baten ziazerbak erregosiko ditugu, urritzen dien arte, arraina gainean jarriko eta 5 minutuan 220 gradutara erre. Gopor batean bitartean tainia, berakatz birrindua, limoizukua, ura, olixo apurtxo bat eta gatza nahasi, eta gero, arraina labetik ateratzerakoan, taini saltza oinarri xan botakotzau, eta beste 5 minutu zerreko. Berez, oiaz, honei. Sua emoten. Behar du zerbait, erretilu bat osartagima, labera sartu aldu. Hori da. Hori da. Osondo. Beraz, hemen txegingo ditugu, lehenengo ziazerbak, Bai. holaxe, ura kentzeko. Bai. Eta... Bai, honek edatuko die olako laukitxo txikitxo baten. Eta bitxartian ingo duguna da, bi espezia honek nahasi. Hau da, zatarra, ez da zatarra itxusia, zatar izena. Zatar izena daukana, eta hau da, sumaka edo zumakea. Bai. Berez, bixak nahasiko ditugu, honek ekialde hurbilan pila bat erabiltzen die, eta sumaka bai dela espezia bat, baina zatarra da espezia desberdinen nahasketa. Bai, gara masala eta olako zerbait izango zen. Hori da. Bai, eta gainera, saltzaile bakoitzak edo sukaldari bakoitza badauka bere nahasketa propioa, baina beti izate ditu, olako belarusaintxu batzuk, oreganoa, eskaia da olakoak, sesamoa eta kuminoa. Eta hortik aurrera, Gero bakoitzak ez? Bakoitzain hauena. Nik egia esan ez dut ezagutzen eta egia esan gaur egun aurkitzeko olako jaki arabiarrak eta izaten dituzten olako dendetan aurkitzea badago, baina badaude sukaldari batzuk, sartzen hasi direla eta esaten dutena, gaur egun gara masala esan dugu, ez? Da gara masala pilo bati, batzuk agian ez duzu jakingo zerran, kurria, ez? Lehen garai baten esan ezer entzuten da. Gaur egun nahiko ohikoa dira, eta esan dezagun, hemengo denda komertzio normaletan, supermerkatetan aurkitzea badago, ez? Esaten dute, zatar, izena zatarra duka benetan, zatarrak, nasketa hau, gelditzeko etorri dala, eta gero eta ohikoa izango dela, eta hainbat errezetetan erabili aldugu, Bai, ensala batik gainetik botatzeko, kozinatzeko, ospinolioak egiteko. Bai, eta gainera zatarrak, nik untxe gatza purtsu bat gehiago botakotzat, zatar batzuk gatza baukieia. Bai, ala eta be, nik gustatzen purtsu bat gatzatat botatia. Bez, hau ontzen dan bitxartian, 5 minututxo, ingo itxugu. Bai, burdinezko zartai, kosta itxasaie bero hartzea, baina hartzen dutenean, ojo al Kristo, Bai, gero mantentzen da, pila bat, nik burdinezkoa ez daukat etxea, baina daukat, honek, Zeintzuk? Horrek altzairu erdolga gaitza. Horre dauzkat, eta horrei be, kostaten jako beru hartzia, baina gero mantentzen dio oso ondo, da gero garbitxu nahi dituzunean, hor utzi bituzu, 20 minutu edo, hor da itxezen. Nik omendio bat ematen dizut hauek izateko. Esan. Nik hauek izaten ditut, eta gero crossfiteren aizkun behar. Ze honen pisatzen duenarekin ere bakarri neiko ariketa egiten duzu. Saiatu zaitezte, barren gorri batzuk salteatzen honekin, eta hori zukaldariak ze guai, hemen agertzen gagolan, fla. Egin honekin. Egin fla honekin, ero patata tortilla bat, berez ja pixua batzuk hartzen dute pixua, emaio zue buelta honekin, ikusi duzue. Eta gero bai, kontuan izan bida gauza bat, eta azkenean, laberako dien sartaginak, hau berua dau. Osea, hau ez da gomazko orduan. Ez da bakarrik pixua. Dabe bai, errezeikela oso errez. Bai. Horregin kontu ondisa. Baina, hone balio digu, arrai bat, aragi bat, plantxan egiteko, hau da azkenean plantxa bat. Burnizko plantxa bat, hau da. Hone temperatura hartzen du, mantentzen du gainera, eta horrelako gauza egiteko, zerbait plantxan zoragarria dira, eta hori bai, badaukate, kontra... Hori bai, erdoil biten dira, orduan garbitu eta ondo lehortu bida eta olio geruzatxu bat eman behar zaie, hori da. Hauek ez dakit, baina bitu, zure herrira goiaz, arrasate dagoa, zoin. Bai. Eta ez dakit, 79an, auzolagunen lehen atreilua jarri zituztenak, olako burnizkoa bai, baina aninagoa bazeuskaten. Eta horren auzolagun eta zitzeitera etorri gara. 17 emakumei buruz? 17 emakume, beraien kalea daukatela orain, jarri dute auzolagun izena. Lehen errege baten izena zan, da ontxe arrasateko erreginena. Aukeran bai. Hauek hasi ziren, 40 menu ematen. Bai. Gaur egun ematen dituzte 260.000 menu.
pentsau. Bai, 17 hasi ziren, kooperatibako langile damate ziren, gero Fagorren sartu ziren, eta pixkanaka, hasieran kooperatibako enpresak izan ziren hor sartu ziren, baina gero zabaltzen joan ziren, eta sukaldea ero kozinatzea bakarrik eitetik, pasa ziren, Patrik, kontatu zein behar duzu? Crossfit apurtxo bat tengo. Bale. Sentaia batzuko. Labera, 220, zenbat denbora? 5 minutu. Bale. Bueno, pasi ziren, gero garbiketa ere eramaten dute, lantalde dauzkate garbiketakoak, eskola, ikastola, lantegi pila baten daude, etxerako janari egiten dute baita, eta, bueno, emakumeak izan ziren, ez zeudena prest etxian gelditzeko, garai hartan hori izan ez, eskondu baino lehen lan egiten zutena, baina gero eskointzen zirenean, etxean usten zituztenak eta horretarako preste zeuden, eta Jose Maria Arizmendi Arrietaren laguntza izan zuten, hau da, kooperatiba, Arrasateko kooperatiba, ero Mondragon kooperatiba hasi zuena, eta bera esaten zuten, bera etorri izan gugana, esaten emakumeak etorkizuna zuena da, laguntza pilo bat, erramientak eman zizkigun, eta berak egia esaten dute, egiten zuena da, etorri, martxan jarri zerbait, eta gero, esaten zuen, hain zuen lana da, astu egiten zen, nik ez dut muturra gehiago sartuko. Eintzazue zuen bidea eta egiten zuela enpresa guztiek. Eurak kudeatzen zabien, ez? Gara gutxi egon nintzen justo, auzolagunen olako ekitaldi txikitxo baten, eta izan zen Katerin oso politxa, izan zen 17 pintxo, 17 mokadutxo, eta emakume bakoitzan bat. Orduan, politxa izan zen, eta etorri izan 17 emakume horreitako bat, bere hitzaldixa emotera eta oso unkigarri izan zen, bueno, azkenean, Bai. Garai hartan oso arrarua esan gauza bat, hau da, emakumeak lanian hastea da, enpresa bat sortzea da... Hor, ni 2000 urtean hasi nintzen auzolagunen, eta, bueno, hasieratik egon zirena, baina horre egon ziren Albina, Miren, Lourdes, gogoratzen naiz, eta, bueno, orduan gu, egia esan, gazteak ginen, 25 urte, orduan euskanik, 28 urte. Eta 28 urtekin honek sarrak iteko guk holan deitzen genien, errespetu guztiarekin, baina nola egiten zuten lana eta guk beste modu batea egingo du, oin berandua konturatzen naiz, zelan egin zuten, orduan lan egiteko modua dauzkaten, nik orain dauzkaten moduan ondo hiltzatuta hemen batzuk, eta agian ez direla gaur egun oberenak, baina adinak hori jendu, uste du gurea honena dara, beraiek munduko intentzion guztiarekin, benetan holako enpresa handi bat altzatu zuten, eta hor jarraitzen dute, auzolaguneko, bueno, auzolan dela. Ontsa auzolan. Nik oraindik auzolagun dizitzioz, ezken nintzen beti izan da auzolagun. Nik holan ditzotza, baina egia da, izena desberdina daukara, eta hor jarraitzen da, ikastoletan jana emoten, erresidentziatan, ekitaldixetan, leku pila bat, eta bakitzu nire lehengo lana, Zan ere lehenko lana azindan edo kontauta duena, auzolan izan zena. Horan, arrasten itzen zen jubilauen dako baskari bat, musako lan, horre polikilode izan, eta nire lagun baten amak itzen zenan auzolanen, eta han urtean behin, San Juanetan, joten ginen, janarixa zerbitzatzera. Eta hori da nire lehenko lana. Bueno, gero fundazio ere sortu zuten, da beraien da, gozearekin amaitzeko eta emakumei lan emateko asmoarekin, eta, hor jarritzen dute, oine, entzune izan zen, duela 2 urte izan zen, zentro pila bat galdu zituzten, gero berreskuratu dituzte, horre beste, azkenen bakizu nola da, jantokietan da jan emateko hau konkursora ateatzen da, enpresa ezberdinak daude, Euskal Herrian, eta, hor daude, hainbat eta hainbat urte, nik egin nituen, eskoletan da, hiru lau urte, zentralean hasieran 2, gero beste 2, ezautu danetik jendia, azkena izan zen, 3.000 lagunendako bigarren platerak ni bakarrik egiten nituen. Horrei do tortilla frantzesa ditzen zidaten. Zuek imaginatu, 10 sartagi, holan zu ezberdinetan jarrita, eta nasketa bat, arrautza irabiatua, barrengorriekin, ziazerbekin, eta tortilla frantzesak egiten. Sartagi batetik 2 ateratzen ziren. Alde batea tortilla frantzesa, beste bat bestea. Orduan zan, bota nastea da, gero nasi, forma eman, eta atera. Ordu terdian, 800. 800 tortilla frantzesa perfektua. Gaizki dago esatean nik perfektua zirela, baina horregatik eman zidaten niri. Gaina damutu nintzen zen, niko pikoia naiz eta asmatu inzuten. Zu pikoia? Kontua da lehen beste egiten zudela eta esatzen, arek 500 egiten zituen ordu betean.
Bosteun? Ez ez zazpireunei. Egin ituen bai, arro, eta gero hortik aurrera, astero tortilla frantzesak egiten zigor. Haze beroa hori bai, arpegia, garbi, eta poro guztik eta fenomeno. Bueno, crossfitera bueltatzen naz, bale? Hor zein dauzu, Patrik, gainetik jungo da, tainia bota diozu? Hori da, bitartean enot, taini saltza, eta honek auki dau tainia, oli xapurtxo bat, limoizukua, eta berakatza birrindu. Hori, eta berriro labera doa, ez? Hori da, hau jarriko xapurtxo bat. Lanian salduta. Hemendik, baina oinarri izan nahi do jartzia. Goiara bat ero bat duzu? Hementxe ingotorekin. Gainetik ez, eskina baten, eta ero saltza moduan geratuko dau, ez? Hori da. Ontxe, oli xapurtxo bat botako zau gainetik, eta beste 5 minutu joango da labian. Oso ondo. Eta bitxartian... Temperatura berdinean, ez? Bai, 220. Eta bitxartian, zuketan ekitxo nien biko, ez? Bai, saio aurrera doa, eta ez dela denbora juningo zeigu, hau da estatu gabe, eta hori ez du, Beste sentaia bat. Hala. Ploplo. Ploplo ez da, bero, hau eskoa beratzeko. Hori gero gure hau zapaietan be holako bero gura. Bai, gaina, tainia sesamo krema bada, koipea euska daukana, orduan horrek ere ematen du, beroa mantendu behar duela ondo. Pasako estazuko jaratxo bat tainia hartzeko, eta hola xeingo aldamenian jarriko, eta hau listo, hola nafaltzeko aukera politxa da. Ni bintzat ez dut sekula probatu, eta... Nik tainia ez dutela probatu kosinatuta. Bai, kotziko zu oso nageratzen dara, hemen gure isokina taini saltxan. Eta hemen, zure zardezka okerra, nahi dezenuen hola... Bale. Bai, ez, hau ja ondo izan. Ena soitzen hortara. Bueno, nik... Zatar espezien nasketa probatuko du. Baina taini saltxak, nik uste dut dana batera probatu dela. Ba nahi duzuna, esango zu, baina ez da bat ere zatarra, Oso ona. Ona eta espezia gustatzen bagatzu, da holan, ez dakit. Baina ez esageratu da, isokinen zapore hartzen da? Isokinen zaporea hartzen da potentia dalako, baina nahi dut esan, etxien baldin balkazu bakarrik, oreganoa eta piperra dutza da olakoak eta zeo originala nahi baduzu probau, benetan, una geratzen dela, beraz, hori, animo zoitxez, Eta bestela, bihar dauzkau asteazken tradizionalak, eta... Irrukutuna! Hori da, bihar ekarriko ditugu, espeziak askoz be... Gurea. Hori da, beraz, bihar etorri guekin, eta gu izango gara, Agur.